Genero indarkeriaren 2018 kasu zenbatu ditu auzitegi medikuntzarako Euskal Erakundeak 2012 urteari dagokionez, aurreko urtean baino 104,2 gehiago hain zuzen. Halaber, etxe barruko indarkeriaren 413 kasu erregistratu dituzte, 2012 baino 125 gehiago. Sexu erasoak 212 kasu izan dira orotara. Ana Agirre Eusko Jaurlaritzako Herri Administrazio eta Justizia Saileko sailburu ordea arduratuta mintzatu da indarkeria kasuen azkundearekin. Hori dela eta kasu hauek aztertzeko ikerketa bat egiteko beharra azpimarratu du sailburu ordeak, baita Carlos Cubero auzitegi medikuntzako zuzendariak ere. Bestalde, 125 da etxe barruko indarkeria salaketen ondorioz irekitako espediente kopurua. Sexu erasoak direla irekitako espedienteen kopuruak aldiz behera egin du. 212 izan ziren orotara iazko urtean. Halaber, 2008-tik ona 121 hasi da bortxaketa kasuak argitzeko irekitako kopurua.